H5Perekin multiple choice aukera zelan erabili ikusiko dugu. Orduan, berton dekote adibide bi, lehenengoan galdera da sandia baten pisua eta presioa ditugula, zer motako proportzionaltasuna dago bi magnituden artean, erantzunetako bat da ez dago proportzionaltasun erlaziorik, bestea da proportzionaltasun zuzena eta alderantzizko. Nik zuzena klikatuko banu eta egiaztatu ematen badotzet, esaten duzte, bikain, sandiaren pisua handitzerakoan, era berean handituko da pisua. Presio izan barko luke. Hau da, sandiaren pisua bikoizterakoan, presio ere bikoiztu egingo da. Sandiaren pisua zati 3 egitean, presio ere zati 3 egingo da. Beraz, proportzionaltasun zuzena dugu kasu honetan. Vale? Eta esaten duzku ondo dagoela. Orduan, ikusi dezagun hau nola egiten da. Orduan, horretarako, etorriko naz hona, hasierara, eta egingo dutena da create new content. Orduan, kontenidoetara joango naz, eta hemen create new content. Orduan, lehenengo gauzie da aukeratu mota, multiple choice. Sartzen naz, eta izenburua ipini behar dut. Orduan, adibidez, proportzionaltasun ariketa. Hemen, ipini behar neuke galdera. Hau da, sandia baten pisua eta presioa. Hori ipini beharko nuke hemen galderan. Orain, aukerak, erantzunak izango dira. Proportzionaltasun zuzena, eta hori izango da erantzun zuzena. Alderantzizkoa, hau ez da izango zuzena, ez dugu aktibatuko, eta emango dut add option, segure dut beste erantzun bat. Eta izango da, ez dago proportzionaltasun erlaziorik. Eta holan egingo genuke, nahiko banu beste aukera bat, hemen egingo nuke. Gero, zer gure dut? Nahi dut feedbacka? Hemen klikatzen dut, hemen aldut ipini laguntza, hemen aldut ipini ze aukera, zer agertuko da emaitza hau aukeratu ezkero, edo zer agertuko da emaitza hau ez aukeratzerakoan. Nik ingo neukena da hemen aukera hau ipini, bikain. Eta hemen ipini barko nuke. Gero, adibidez, hemen ez badu aukeratzen, edo hau aukeratu ezkero, erantzun hau aukeratu ezkero, ipiniko nioke kontuz. Sandiaren pisua tarara, bardina. Eta hemen bebai, aukeratu ezkero, ipiniko nioke kontuz. Hori feedbacka ipini nahi badugu. Bestela ez dugu ezer ipintzen eta listo. Zer gehiago? Hemen, hizkuntza aukeratu dezakegu, ipin dezaket euskeraz. Horrek zer egingo dau? Gertuko dira egiaztatu, bukatu, saiatu berriro aukerak. Eta gero amaieran egin barko duguna da aukeratu. Nahi dozuz download, embed, copyright botoiak agertzea, nahi dozu deskargatzeko aukera emon, nahi dozu enbebitzeko aukera, copyrighta, orduen hau aukeratu edo desaukeratzen du. Eta amaieran, zi. Eta hemen eukiko genuke ja problema eginda. Ipintzen badotze zuzena, zabaldu itineta. Ipiniko barriro egingo geunke, hau ez, perkatu, berriro egiteko aukera igual hemen ez dekotu. Baina gero agertu daiteke, Eta orduen, amaieran, emongo dotzeten bez, eta hau, kodigo hau da, kopiatu barko neukena. Aldot egin horrela. Nahi baldin badot aldatu, hau erabili barko neuke. If you want dynamic sizing. Dinamikoa nahi badozu, baina normalean hau hartuko genuke, kopiatuko genuke, eta gure webgunean txertatu.
Hemen agertzen da ohar bat esaten, oingoz euren webgunea dagola proba moduan. Bai, orduen, jarduera honek bertan geratzen badira gordeta, momenturen batean zarratzen baldin badute galdu egingo direla jarduerak. Bai? Hori ekiditeko egin daitekeena da, nik reuse egiten badot, download. Deskargatu egiten dut .h+p fitxategi bezala, eta etorkizun batean fitxategi horrek igo nahiko dira webguneren batera. Bale? Orduen, hori egin daiteke. Baina ikusten duzue, zelako errez egiten dan jarduera. Orduen, etortzen baldin banaz, niona hementxe daukat proportzionaltasun ariketa eta editatu dezaket edozein momentutan. Bale? Venga, gero arte!